Eta geroztik hori gelditu zen libre, guk Eliza hartu genunean harri berrin, eta libre gelditu zenean, orduan egin genuen truke batzuek. Hori gazteiri utzi. Eta gaztea sartu ziren hor, bere talde bezala, bloke guztia erdibituta azpian, bajuan. Alde batetik Asociación de Vecinos, eta beste zatia Gazteleku, horien bien artean. Gero guk etxe berria erosigen, piso berriak erosigen ituzkenean, Santa Barbarako etxetsua libre gelditu zen, eta orduan gazteak ara eraman genitun. Eta hori utzi zen, zeari eskaini Zurdori, Zurdo zen presidente bezala, de la Asociación de Vecinos, eta hor gero izan nun ere izkaminak, batez ere nik eskaini nion Zurdori, Zurdok esan zidan zula beharrik. Orduan etorri ziren 3 gazte, han zean bat sortzeko, ikastetxe txikin bat sortzeko, zea bezala como un, nola du izena hori, bueno, izena ez dakit, ze izen bota, baina nola du izena, holako gazten izena. Ez, behin lanan izena. Bueno, total, horiek onartzen zuten, lehen Gazteluko izan zen zati hori, beretzat, han eskolaken bateko. Eta orduan, egun osokoa zen. Ruiz del Campo zen. Bueno, Ruiz del Campo. Orduan, azkenengo momentuan, nola parean gelditzen zen Zurdo, bere den lantxe parean zegoen, arean ahun nintzen honekin, esan nion. Bueno, azkenengo aldiz. Zuek nahi alduzute hartu zati hori, zuentzat edo ez. Ez ezaten baduzu, hau Ruiz del Campo da. Eta gaur bertan, tratu egingo dugu, eta konpondu dugu. Ez, lasai, utzi, behintzat, hola gelditu dira. Geroztik, nahiko gezur sartu ziren, geroztik momentu batzuetan, Zurdok esaten zuen, nik trampaz egin nuela hori, eta hori gezurrutzaren. Benetan beregana gainera, beregana nintzen, maixo horiekin, 3 maixo horiekin, eta beren aurrean, eta maixo horiegan onduan zeuden, da ordoko zut, ez dugu alegukoak, nola benetan, lehenengo eskaintza zuegiri, zuek hemenguak, eta hau berria ziren, kanpotik zetozenak, bila zebiltzen da, normala, herriarentzat laguntasuna zen, ikastetxe txiki bat hola sortzea, ikasi ziren lanean. Bestela eskolak Santa Barbaran ziren, gure txonduan gu F-en bizi ginen, Santa Barbara F bai, eta azpian lau atelena horrela, zea bat, eskuelas graduadas, eta ni brometan esaten nun, nola argi gutxi zeukaten, aurretik leio batzuk eta atzetik goinuian leio txiki batzuk, erdi pareta durren sartuta zegoelako, eta orduan esaten du, eskuelas graduadas, normal. Ez da, ezango graduadas, dana kantia jo gine ateratzen di hortik eta graduadas. Hortik broma egiten du.